Gaur ekainaren 25 dugun honetan eta legealdiko 3. urtea beteta dugun honetan, neurri batean, saiatuko naiz adierazten Hondarribiko udalean 3 urte hauetako ibilbidean nola garatzen ari garen hartu genituen konpromiso guzti haiek. 2023an iritsi berritan jarri ginen legealdi plan bat osatzeko lanketan eta oroituko zarete etxe guztietara bidali genuela 152 neurriz osatutako gidalerro bat. Eta esan beharra daukat, 3 urte hauetan konpromiso gehienak beteta edo betetze bidean daudela, eta ez soilik 152 neurri horiei zegokienak, baizik baita bidean atera diren erronka berriak erantzuten ari gara, horietako batzuk planera txertatu ditugu, eta beste batzuk badira ere, nolabait eguneroko eginkizunean suertatzen diren gauzak, eta horrelakoak ez ditugu planean jaso. Saiatuko naiz, neurri horien inguruko berri ematea. Eta neurri guzti hauek zertarako egiten ditugun? Egiten ari garen guzti hau da Hondarribiaren beharrei erantzuteko eta etorkizunera begirako prestakuntza bat ere egiteko erronka horiei erantzutea. Guretzat ez da soilik egitea. Behin eta berriro adierazi dugu egitea garrantzizkoa dela, baina nola egiten diren gauzak ere oso garrantzizkoa dela guretzako eta horri balio handia ematen dugu. Horregatik, aurkezpen honetan azaldu nahi dut agintaldi plana edo gobernu plana nola osatzen joan garen, baina ez bakarrik nola osatzen joan garen, baizik egiteko modua ere adierazten saiatuko naiz. Ikusiko duzuenez, partaidetzaren bitartez, herri eragileekin, herritarrekin kontatuaz egiteko saiakera egin dugu, saiakera egiten ari gara, eta iruditzen zaigu hori dela modua politika egiteko, herritarrengandik gertu eta herritarrekin kontatuaz gauzak egiterako garaian. Horretarako noski zalantzarik gabe gure herriaren nortasuna da balioan jartzen dugun gaietako bat. Saiatzen gara aldugun guztietan zalapartatik urrun lan egiten, izan ere gaur egun bai sare sozialetan eta beste zenbait eremuetan sortzen diren iskanbila guzti horietatik gobernantza eredua urrun mantentzen saiatzen gara, lanean tinko gabiltza, zintzo gabiltza eta gardentasunez ere. Ez ditugu soilik notizio onak emateko, azalpenak ematen, zailtasunak ere aditzera emateko saiakera egiten dugu. Atzo bertan adibidez izan genuen udalbatza areto honetan eta maiatzeko nominen atzerapenaren berri emateko ere aurpegia emanez eta beti ere aldugun gardentasun guztiarekin azalpen guztiak ematen ditugu. Egiten ditugun lanketa guztietan, barne lanketak langileekin batera lantzen saiatzen garena bezala, kanpora begirako lanketak ere herriko eragile guztiekin etengabeko elkarlanaren bitartez egiten saiatzen gera. Baina ez bakarrik herrira begirakoak, herritik kanporako ere baditugu beste hainbat lan esparru, eta horietan dauden instituzio ezberdinekin modu eraikitzailean lan eginez jarduten dugu. Bai eskualdeko esparruan, bai lurraldeko Gipuzkoako esparruan, baita elkarte autonomoari dagokionean, eta urrunago ditugun arren, estatuko zenbait administrazioarekin izan beharreko lanketetan ere, saiatzen gara modu eraikitzaile horretan lan egiten. Eta beti ere, errespetuz eta zintzotasunez erlazionatzen saiatzen gara, jarduten dugu oinarri horiek hartuta, bereziki ezberdin pentsatzen duten eragile horiekin ere. Hau guztia, hiritarrengandik hurbil eta beti haien ekarpenak eta iradokizuna jasotzeko prest. Jakinda ere, guzti horiei erantzuna baiezkoa eman ezin dela, beti ere ateak zabalik, entzuteko prest eta modu proaktibo batean lan eginez. Eta hori guztia nola egiten dugu? Zerbitzu publikoak indartuz,
hiri seguru bat osatuz, bidezkoa den herri bat, solidarioa eta jasangarria izateko helburuarekin. Barkatu. Bueno, iritsi ginenetik duela 3 urte argi geneukan egiteko modu hauek ahalbidetzeko ezinbestekoa zela aurrekontu duin eta beharrezko batzuk izatea. Eta ordura arte geneukan ereduari buelta bat ematen saiatu ginen, nolabait aurrekontua bera haziz, ez? Horrekin uste genuen lortuko genuela egikaritzen maila horretan ere hazkuntza bat izatea. Eta ikus dezakezuenez, taula bat jaso dugu 2018-2026 artekoa, eta hor ikusten da eboluzio bat goranzkoa bereziki azken 3 urte hauetakoa. 20 milioi eta pikotan hasi baldin bazegoen udal honen aurrekontua 2018 urtean, 2025ean 34 milioi eta pikora artekoa igo zen, eta 2026erako daukagun baliabide xorta 35 milioi euro artera igo dugu. Eta egia da, honekin ere lortu ahal izan dugula, adibidez, 2025 urtea izatea, Hondarribiko udalaren historian exekuzio maila altuen izan duen urtea izatea. 30 milioi euro inbertitu dugu herritarrengan. Bai zerbitzuak eskainiz, bai bestelako etorkizuneko inbertsioak eginez ere. Honetarako, inbertsioen taula pixka bat azalduko dizuet, eta eboluzio hori ere 18tik 25 urterakoan nola gauzatu den azalduko dut. Izan ere, importantea da, eguneroko zerbitzuak eskaintzea, bai langile talde nahikoa izatea horretarako, baina inbertsio hauek dira nolabait etorkizunari begira herriari balioa ematen dioten elementuak, ez? Eta horretan ikus dezakegu 2018-2019 urtean 3 milioi euro, 3 milioi euro terdi inguruan ibilki bat zen, 20 eta 21ean, pandemiaren eraginez inbertsio horiek beherakada nabarmen bat jaso zuten, eta bai 22an igoera handi bat izan zuen, baina bereziki hau izan zen San Telmo gazteluaren erosketak 3 milioi euro terdiko balioa izan zuelako, beraz 3 milioi aurreko urteetako ibilbide berean zegoen, eta esfortzu berezia egin dugu azkeneko urte hauetan, 3 urte hauetan, lehenengo 23an 4 milioi euro terdira iritsi ginen inbertsiotan, 24ean 5,3 milioi eta 25ean 5,2 milioi, hau da, igoera hori eman da modu nabarmenean aurreko urteekin alderatuta. Ondoren azalduko ditut inbertsio horiek zertan oinarritzen diren. Baina bai aipatu nahiko nuke, udalak funtzionatu ahal izateko, udal administrazio honen modernizazioa ere oso importantea izan dela. Bereziki, arlo informatikoan egindako eraldaketa uste dut oso nabarmena izan dela, behintzat baliabide eta esfortzu handiak jarri ditugu udal estrukturari begirakoan, eta horretan aipatu nahiko nuke zerbitzu digitalean aurrera pausuak emateko ekipoetan inbertitu dugula bereziki, eta baita zerbitzuetan ere. Guztiok ikusiko dituzute gaur egun, herrian zehar badaudela tramiteak egiteko makina ezberdinak, bai kiroldegian hasi, Batzeko bulegoan, hemen udaletxean Aldezarrean, Mendelun ere badago makina bat, eta udaleko tramite gehienak bertatik egikaritu daitezke. Horrekin lortu nahi genuena zen herritarrek eskura edukitzea udal zerbitzuetako sarbidea ahalik eta etxetik gertuenen. Baita ere komunikazioaren ikuspegitik ere urrats nabarmenak egin ditugu. WhatsApp kanal bat sortu genuen, berriki ere app bat sortu dugu, eta honekin bilatzen duguna da udal informazioa ahalik eta modu gardenean eta zabalenean zabaltzea. Beste arlo bat azpimarratu nahiko nukena da elkarbizitzaren alorrean egindako urratsak nolabait, eta honetan azken finean ordenantza berriak egikaritzea izan da nolabaiteko helburua, ez? Denok ezagutzen dugu, edo uste dut, Hondarribian lehenengo aldiz terrazen ordenantza bat onartu dugula,
Terrazen ordenantza honekin bilatzen duguna da, bai aktibitate ekonomikoen eta herritarren arteko elkarbizitza horretan oreka bat ematea. Lantzen ari gara aparkalekuak erregulatzeko ere ordenantza berri bat, etxeko animalien inguruko ordenantza berria ere martxan daukagu, eta ordenantza guzti hauek egiten ditugunean, gizarte eragileekin partekatuz egiten ditugu. Denetan egin izan ditugu prozesu parte hartzaileak, eragile ezberdinekin, herritar ezberdinekin ere, eta prozesu nahiko luzeak izaten ari dira. Baina horretan urrats sendoak ematen ari gara. Honekin guztiarekin, azaldu nahi dudana da, kudeaketa aldetik, kudeaketa eraginkor bat egiten ari garela, kudeaketa hori garbia izaten ari dela eta gardentasunez jarduten dugula. Bizikidetza eta alderdien arteko komunikazioa oztopatzen duten jarduera moduetatik ihes egiten saiatuz beti. Zeri ematen diogu garrantzia? Bereziki gertukoari, tokikoari ematen diogu protagonismoa. Gure auzoei, herriko sormen eragileei, herriko merkataritzari, herriko eragileei, elkarte desberdinei, bertako kulturari, eta guzti hau egiten dugu etengabeko komunikazio bat mantenduz. Eragile guzti horiekin, baina baita ere, udalari begira ateak zabalduz, eta gure bulegoetako ateak beti zabalik egoten dira bertan gaudenean, herritarrak artatzen ditugularik bertan. Beraz, hau guztia azalduta, legealdi planean jasotako neurri xorta horren inguruko informazioa ere partekatu nahi nuke. Lehen esan dudan bezala, 2023an landu genuen neurri xorta edo agintaldi plan hori 152 neurriz osatuta zegoen. Ibilbidean 22 neurri gehiago txertatu dizkiogu agintaldi plan horri, beraz 164 neurrirekin lanean jarduten dugu gaur egun. Horietatik 154 beteta edo martxan daude jada gaur egun. Hau da, 100ko portzentai handi batean neurriak beteta edo martxan daude. Bete gabe edo prozedurak abiatu gabe 20 neurri geratzen zaizkigu, 112. Eta espero dezagun, datorren urte honetan, geratzen zaigun urte honetan, 20 neurri horien prozedurak ere martxan jartzea. Sail desberdinetan banatzen ditugunean ikus dezakegu nola sail bakoitzetik abiatzen ditugu lanketetan, gehienetan proiektu guztiak edo martxan daudela eta bat, bi edo hiru gehienez ditugula abiatu gabe momentu honetan sail bakoitzean. Eta atalez atal ikusten baldin badugu, etxe bizitzari dagokionean egingo dugu lehenengo atalaren aurkezpena. Eta honetan aipatu nahiko nuke APOari buruzko proiektua, ez? APOa behin-behinekoz onartu zen udalbatzan, eta behin-behinekoz onartuta beste erakunde batzuetara bidali egin behartzen dokumentu hura, beraiek egin behar dituzten txostenak egiteko. Momentu honetan, zai gaude txosten horiek jasotzea, eta txosten horiek jaso bezain pronto, behin betiko onarpenera aurkezteko asmoa dugu. APOa da nolabait herri guztietan dagoen proiektu estrategikorik garrantzitsuena. 15 urteko herriaren eraldaketaren islada izango da. Eta uste dugu oso garrantzitsua dela lehenbailen dokumentu hori onartzea, lege bada azken finean, eta dokumentu horrekin bereziki heldu nahiko dioguna eperik laburrenean izango da etxebizitzak egiten hasteko aukerari. Izan ere dokumentu hori gabe, gaur egun bizi dugun etxebizitza larrialdia ezingo diogu erantzun eta lanean ari gara APOa onartzen den bezain pronto etxebizitza kopuru mordo bat martxan jartzeko. Espero dut, legealdi honetan, hainbat proiektu bere bidea hastea guztiok ikustea.
Beste alde batetik, esan dudan bezala, etxebizitza da daukagun erronka garrantzitsuenetako bat, eta ibilbide honetan bagenuen helburu bat Hondarribia etxebizitza gune tentsionatua izendatzea ere. Horretarako diagnostiko bat landu genuen, diagnostiko horretatik ekintza plan bat burutu zen, ekintza plan hori udalbatzan onartu genuen eta Eusko Jaurlaritzara bidalita dago, beraiek izendapenaren tramitean egin beharreko urratsak egin ditzaten. Beste erronka nabarmen bat mugikortasunari dagokiona da. Mugikortasunaren atalean aipatuko ditut zenbait proiektu, hiri barneko autobusa adibidez, martxan dago ja, guztiok ikusiko zenuten gure kaleetatik autobus bat, herri autobus bat martxan dagoela. Aipatu genuen autobus hori behin-behinekoa zela, izan ere behin-betiko autobusa enkargatu eta ekaina uztaila artean jasotzeko moduan egongo ginela. Uste dugu, uztailak 15-erako behin-betiko autobusa izango dugula Hondarribiko gure kaleetan barrena, eta asmoa daukagu herri mugikortasun hau garraio publikoaren bitartez sendotzea, eta hondarribitarrek edukitzea aukera egin behar dituzten desplazamendu horietan kotxea gutxiko erabiltzeko aukera izatea eta horretarako garraio publikoa indartzea. Beste erronka bat mugikortasunari dagokionean bada aparkatzeko hondarribitarrok daukagun arazoa, ez? Eta honetan APOa neurri estrategikoa da, horrek ahalbidetuko dizkigulako aparkaleku eremu ezberdinak egiten hastea, hori gabe ezin dugulako, baina bai iruditzen zitzaigun beharrezkoa zela aparkaleku sistema ezberdin bat egitea. Horretarako TAO sistema berri bat martxan jartzeko asmoa izan genuen, herri guztira hedatuko zen TAO sistema bat, bakoitzak bere etxetik ahalik eta gertuen aparkatzeko aukera izan dezan, eta horretarako ordenantza berri bat egin beharrean aurkitu gara. Ordenantza horren lehen dokumentua jendaurrean jarriko da aurki, eta lehenengo urratsak ematen ari gara aldela datorren urtera begira sistema berri bat inplantatzeko Hondarribian. Beste ikuspegi bat oso garrantzitsua dena da oinezkoentzako segurtasuna hobetzea. Eta hemen hainbat ekimen egin ditugu. Bai eskoletako plataformak margotu ditugu, espaloiak izango balirako sistema ezartzea nahi genuen eskola pareko zebrabide horietan edo, eta horretan inbertsio bat egin dugu. Zebrabideak ere moldatu egin ditugu hainbat eremuetan, eta bereziki eremu horiek ere argiztatu egin dira, hobeto argiztatu egin dira, segurtasuna irabazte asmoz. Mugikortasunari dagokionean erronka bat ere badaukagu, Hondarribitik joan etorrian aritzen garen horretan ditugun azpiegiturak hobetzeko. Azpiegitura horietako asko ez dira Hondarribiko titulartasunekoak, eta horretan Foru Aldundiarekin elkarlanean jardun gara buru belarri, eta elkarlan horretatik hainbat proiektu daude abian ja. Alde batetik bideen hobekuntza eta bide berri batzuen egikaritzea ere badago, helburu hori dutelarik, ez? Hondarribi Irun, Hondarribi Donostiarekin egin beharreko mugitze horietan errazago izatea gaur egun duguna baino. Eta horretarako zalantzarik gabe ere bidegorrien sarea osatzea ezinbestekoa da, eta Foru Aldundiarekin ere elkarlanean aritu gara bidegorrien bitartez, bizikletaz modu seguruan mugitu ahal izatea bai Hondarribitik, baina baita ere Hondarribitik kanporako eremuetan. Horretarako onartuta dago ja proiektu bat Alameda Amuterekin lotuko duena. Espero dugu aurten lan horiek abiatzea, Foru Aldundiak burutuko dituen lan horiek abiatzea. Proiektu bat ere badago
ondoren Amutetik Irunerako lotura Mendelutik espazio guzti horren berritzea egiteko, hori hastapenetako urratsetan dago, sakonduko delaren konfidantza badaukagu, eta gero udal barruari begirakoan, aurten espero dugu Soretagain edo Solbesko bidegorri eremu horren eraldaketa egitea, berritzea egitea. Horretarako proiektua badaukagu da, orain lanak esleitu egin behar dira eta lanean jarri behar gara, eta gero beste alde batetik Txingudi ikastolaren parean edo Jaizubitik ospitalerako tarte horretan ere, eta hori APOari lotuta dago, baina hor ere proiektu bat lantzen ari gara, handik ere bidegorri lotura bat izateko. Hirigintzari dagokionean, gogoratuko duzue, Santiago kalean abiatu genituela lanak 2023 amaieran 2024 urtean zehar, obra horiek amaitu ziren, ondoren Arrantzale auzoan ere obra nabarmen bat egin da, obra horiek bukatu dira, eta orain urratsa izan da Pasaia kalerako azpiegitura guztiak hobetzearena. Stanley eraikina Mendelun ere ireki genuen, opengela baten bitartez, eraikin bat erosi genuen, eta Mendelu auzoko biziberritzea hirigintza ikuspegitik Mendeluenea den eraikin horretan, opengela horren bitartez lantzen ari gara. Guadalupeko kantinari buruz ere askotan jardun dugu, eta honen inguruan ere badaramatzagu hainbat hilabete lanean. Guadalupen badago Guardaren etxea zena, Foru Aldundiaren titulartasuneko eraikin bat badaukagu, eta proiektu bat egin dugu Foru Aldundiari eskatuz eraikin hori udalari lagatzeko, bertan nolabait atsedeen eremu bat eta kantina bat jartzeko asmoarekin. Bide honitik doala badakigu, baina tramitazioa ez da gu nahiko genukeen bezain arina, eta espero dugu gauzatzea legealdi honetan zehar ere. Jarduketa ekonomikoi dagokionean, hemen aipatu beharra daukat, terrazen ordenantza, lehen esan dudan bezala, Hondarribin lehen aldiz terrazen ordenantza bat egin dugu. Nahiko nekeza izan da lanketa, baina behingoagatik Hondarribiak badauka terrazen ordenantza bat, non hostelari guztiek badaukaten ze jokalerroan edo erabili ahalko duten kale publikoa eta ze ordutegietan. Beraz, uste dugu hori urratsa handia dela. Beste alde batetik, herriko komertzioan kontsumitzeko bonoak sortzea ere bazen erronka bat. Lehenengo edizio bat egin genuen 2024ko Gabonetan, handik egindako ondorioekin hobekuntza batzuk ezarri ziren, aurten bigarren edizio bat egin dugu eta egindako eraldaketa horiek nolabait arrakasta nabarmena izan dute, izan ere askoz ere bonu gehiago eta askoz ere laguntza handiago emateko aukera izan baitugu Hondarribiko udaletikan. Eta ez nuke ahaztu nahi jarduketa ekonomikoari dagokionean udala den motorra, ez? Izan ere, udala bada eragile bat langileen kontratazioan oso garrantzitsua dena, udalean 150 langile daude, baina horretaz aparte baita ere enplegua sustatzeko ekimenak egiten ditugu eta 8 bat pertsona egoten dira baita ere urtero 9 hilabetez lanean Hondarribiko udalarentzat beraien lan ibilbidea bermatu eta aukera berriak emateko. Hondarribin daukagun langabezi tasa gaur egun oso murritza da, enplegu osotik gertu xamar gaude eta erronka izaten dugun askotan izaten da langileen nolabaiteko fidelizazioa edo ez gaur egun, eta hor lanean eta sakontzen ari gara,
Izan ere, oposaketa deialdien bitartez espero dugu aldi baterakotasun tasa murritzea, baina baita ere langileen joan etorri eguneroko hori iaia egonkortzea eta bertan lanean jardutea. Beste atal bat udal kudeaketari dagokiona da, eta udal kudeaketari dagokionean hasieran ere aipatu dut parte hartze prozesuak oso ohikoak izan direla azken 3 urte hauetan. Arau ezberdinak indarrean jarri direnean, herritarrekin kontatu delako eta parte egin direlako arauen egikaritze horietan, baina baita ere oroitu nahi dut, aurrekontu parte hartzaileak ere burutu direla 2025. Urtean, herritarren parte hartzea handia izaten da normalean Hondarribiko gure herrian, urrezko domina ematerakoan ere partaietza sistema baten bitartez egiten dugu eta partaietza goranzko joeran dago, beraz herritar guztioi ere eskerrak eman nahi dizkiogu Hondarribiko udaletik, beraien interesa erakustagatik udaleko eguneroko dinamiketan. Bestalde batetik lehen ere aipatu dut informatika sailarena indartu eta egonkortu nahi izan dugu. Horretarako, azpikontratatuta zegoen zerbitzu baten bitartez ematen ziren zerbitzuak udal barrura txertatzea onartu dugu udalbatzan, eta langile horiek udal langileak izatera pasako dira aurki, eta bestalde digitalizazio prozesuan ere urrats handiak eman ditugu. Zerbitzari berria jarri dire udalean, oso zarkituta zegoen sistema bat geneukan, bestalde lan ekipoak ere berritu egin dira, deskalagatutako ekipo asko zeuden udaletxe honetan, eta hor inbertsio handi bat egin da, eta aipatu dudan bezala, bai komunikaziorako, herritarrekiko komunikaziorako, bai WhatsApp kanal berri bat sortu zen, eta aurki ere app bat sortu da, herritarrek udalarekiko duten komunikazioa hobetze aldera. Kudeaketaren ikuspegitik ere ezinbestekoa genuen kontratazio plan egoki bat diseinatzea. Eta 2025 arte nolabait barne lanketako diseinu bat egiten batzen ere, ja gaur egun 2026an dekretu bitartez onartu da kontratazio plangintza bat, eta hori publiko jarriko da ikusteko edonork zenbat kontratazio egiten diren Hondarribiko udalatik eta zeintzuk diren etorkizunean ere aurreikusita ditugun kontratazio helburuak ere. Atal oso garrantzitsu bat guretzako bada gizarte zerbitzuen alorrekoa, hau da gizarte kohesioari garrantzia handia ematen diogu, eta arlo horretan aipatu nahiko nituzke zenbait erronka. Alde batetik, puntalean udalak bazuen etxebizitza bat berritzea geneukan helburu, emergentziako kasuetara bideratzeko, bisesarekin batera egin dugu lanketa hau, eta momentu honetan etxebizitza hau udalak eskaini egin dio bisesari egin behar diren obra batzuk, Muliaten egin behar diren obra batzuk direla eta leku aldatze batzuk bermatze aldera elkar lankidetza bat egitea adostu genuen, eta etxebizitza hori bisesaren esku jarri dugu larrialdi egoera horri erantzuteko. Baina ez da etxe bizitza bakarra, izan ere 3 urte hauetan beste 3 etxe bizitza ere erosi egin ditu udalak helburu berarekin. Etxez etxeko zerbitzu hobetzea bageneukan baita ere helburu bat, eta hemen jakingo duzuen bezala langileekin eta gatazka bat egondu da, bereziki langilea eta enpresaren artean hitzarmena dela eta ez dituztelako adostasunerako espazioak bilatu, horrek zailtasunak eragin dizkigu Hondarribiko udalari, kontratazio hau etenda egondu da denbora batean, publikatu zen eta etzen inorra aurkeztu, eta orain bigarren publikazio bat egin dugu, lan baldintzak hobetzeko helburuarekin, diru ekarpen handiago bat jarriz. Espero dezagun, honek ahalbidetzea bai langileen lan baldintzak hobetzea eta horrekin batera ematen den zerbitzu hori ere hobetzeko aukera izatea ere.
Kasino Zaharrari dagokionez, badakizute Kasino Zaharreko taberna itxita zegoela, taberna irekitzea lortu zen, eta taberna irekitzearekin batera hainbat lan egin dira atontzeko. Alde batetik, sukaldean lanketa ugari egin dira zerbitzu hori modu egokian eman ahal izateko, bestalde batetik teilatuan ere berrikuntza lanak egin dira, pertsianetan ere egokitze lanak egin dira, eta hainbat zaharberritze ere burutu dira Kasino Zaharrean. Beste alor bat jorratzea nahi genuena, etxebizitza utzarazpenei aurre egiteko protokoloa eratzeari buruzkoa da, desjabetzei buruzkoa azken finean. Honetan lanean gaude gaur egun, protokolo bat egiten hasia gaude, eta gure asmoa da protokolo hori aktibatzen baldin bada, zuzeneko adjudikazioak, etxebizitza adjudikazioak egiteko arau bat osatzea. Beraz, horretan ere bagabiltza eta hurrengo hilabeteetan ikustea espero dut. Beste atal bat berdintasunari dagokiona. Gizon eta emakumeen berdintasuna gure herrietan erronka bat bada, eta horretan jardun dugun lanketan bigarren berdintasun plana izan da erronka handi bat, erronka handia, luzea eta zailtasunez betea. Onartu genuen duela pare bat hilabete edo 3 hilabete ez banago oker bigarren berdintasun plan hori, lehenengo diagnostikoa egin, gero plana egikaritu zen bitartean, 124 neurriz jasotako plana da eta 4 ardatz ezberdinetan banatzen da. Gaur egun jada plana egikaritzen hasiak gaude. Gorrotozko erasoen aurkako protokoloa eratzea ere, bazen beste helburuetako bat, eta protokolo hori egina dago eta indarrean dago. Orain lantzen ari garena da berdintasun beka bat sortzea da, eta datozen hilabeteetan berdintasun bekaren oinarriak udalbatzara ekarriko ditugu, onartuak izan daitezen eta beka hori martxan egoteko. Kulturari dagokionean, herri nortasunari dagokionean, hemen ere urrats handiak egin ditugula uste dut, eta alde horretatik, zenbait puntu aipatu nahiko nituzke. Alde batetik, Hondarribiko sortzaileen katalogo digitala osatzea litzateke, katalogo hori egin da, sortzaileen katalogo hau, eta datozen hilabeteetan argitaratu egingo dugu katalogoa. Bestalde batetik, Hondarribia sormen hiria beka aktibatzea bagenuen helburua, eta aurten bigarren deialdia burutu dugu jada. Bestalde batetik, askotan hitz egin izan dugu, udalkideon artean, udal erakusketa areto bat martxan jartzea. Alde horretatik, 2 proiektu aipatu nahiko nituzke. Alde batetik, Madalen artegunea irekita dagoia da, Hondarribiko artistek edo sortzaileek espazio bat badaukate beraien lana burutzeko eta baita beraien proiektuak herritarrei aurkezteko ere. Eta oraintxe bertan lanean ari garena da, Rameriko eraikinean areto bat egokitzea, solairuko aretoa egokitzea, eta horretarako egin beharreko lanak burutzeko lizitazioa martxan dagoia da, espero dezagun, aurki urte amaitzerako Rameri etxean ere museo antzeko bat sortzeko aukera izatea. Eta nola ez, askotan gabezia handiena dutenekin oroitzeko saiakerak egin behar ditugun horretan, gure erronketako bat ere bazen liburutegian irakurketa erraza sustatzeko neurriak hartzea. Horretarako, bere garaian liburu digitalak eta erosi ziren, eta azkeneko ekimena izan da betaurreko adimentsuak erostea, bista arazoak dituztenak edo zailtasunak dituztenean, liburuak irakurtzeko aukera izan dezaten. Euskara, beste alor garrantzitsu bat gobernu talde honentzako, eta hemen ere hainbat proiektu jarri dira martxan, eta hainbat proiektu martxan daude ere, gaur egun. Hasi ginen Euskara sustatzeko erabilera plan bat martxan jartzearekin, udal barrura begirako plana da, eta esan beharra daukat, plana egin zela, udalbatzan onartua izan zela, eta plana egikaritzeko prozesuan dago,
Hondarribiko udalean ezarri dugun gure erronka da 6 hilabetero planaren gauzatze mailaren bilerak egitea eta horretan lanean ari gara, bilera bat baino gehiago burutu dira jada. Bestalde batetik, ikastetxeetan hizkuntza portaerak lantzeko ere proiektua martxan jarri genuen, Bilaba izeneko proiektua jarri genuen martxan eta jada 3 ikasturte bete ditu proiektu honek, bereziki euskararekin zailtasun gehienak dituztenak eta trebakuntza behar duten pertsonei laguntzeko neurriak ezartzen dituen proiektu bat da. Herri mailan ere euskara sustatzeko plan bat ere onartuta daukagu eta oneri begirakoan aipatu nahi dut azken urte honetan bereziki ostalaritzan 70 taberna jatetxeetan egindako lanketa bat burutu dugula. Ostalaritza eremu horietan euskararen presentzia areagotzeko eta baita ere 4 kirol elkarteetan lanketa pertsonalizatua burutzen ari gerela. Eta lanketa hauek guztiak UEMaren laguntzarekin batera burutzen ari gara. Eta nola ez, Bordari eta Satarka literatur lehiaketa birformulatzea beharrezkoa ikusten zen, hausnarketa urte luzeetako dinamika dauka, eta momentu honetan lanean ari garena da Bordari eta Satarka literatur lehiaketan daukagun araudia berritzea eta bertan sariak edo jasotzen diren sariak birformulatzea eta handitzea bereziki. Ingurumena eta energiari dagokionean, hemen proiektu oso interesgarriak ditugu martxan, adibidez, Goikorrotaren ateak ireki eta errota martxan jartzea bazen helburuetako bat, dokumentazioarekin abiatu ginen, dokumentatzen, eta dokumentazio horretatik dokumental bat argitaratu berri da duela gutxi, guztiok izan duzute hori ikusteko aukera, eta ikusteko aukera izan ez duzutenek, Hondarribiko udalaren webgunean dokumentala ikusteko aukera izango duzute, interesa izan ezkero, eta orain parte hartze saioa burututa, helburua izango da errotaren eremu horretan lan batzuk egin, errota martxan ikusi ahal izateko. Bestalde batetik, hiriguneko zuhaitzen identifikazioa eta ibilbidea egitea. Ibilbidea eratu da, webgune propio bat sortu da eta xehetasun guztiak webgunean ikus daitezke, baina kaletik ikusiko dituzute hainbat zuhaitzen eremuetan, zuhaitzaren beraren azalpena daukan plaka txiki bat eta hor QR kode baten bitartez informazio guztia lortzeko aukera izango duzute. Eta nola ez, etxeko animalien ordenantza onartzea bagenun erronka bezala. Behin-behineko lehenengo dokumentua aurkeztu zen eta alegazio epe bat ireki zen, aste honetan ez banago oker edo pasaden astean amaitu zen helegiteak aurkezteko epea, helegite mordo bat jaso dira edo proposamen mordo bat jaso dira, orain proposamen guzti horiek aztertu, erantzun eta ordenantza berari egokitzapenak sartu beharreko egokitzapenak sartuko zaizkio eta behin betiko onarpenera aurkeztuko da. Beste alor bat ondareari dagokiona da. Eta hemen Hondarribian erronka oso politak ditugu ondarearen ikuspegitik, aipatuko ditut 3, baina erronkak 11 dira. Alde batetik, Iger itsasargia gure ganatzeko lanak abiatu genituen. 2023an izan genituen Pasaiako portu agintaritzarekin lehenengo bilerak eta ibilbide administratiboa luzea izan arren, akordio bat lortu genuen duela hilabete batzuk, akordio hori gauzatu da eta Hondarribiko udalak udalbatzan onartu du eta aste honetan Pasaiako portu agintaritzak beraien administrazio kontseiluan onarpena eman eta hitzarmena sinatuko dugu. Eta behin hitzarmena sinatu ostean, eremuaren eta eraikinaren biziberritzeari ekingo diogu. Asmoa badaukagu, kai berritikan Talaia biderainoko espazio guzti horretan paisaia ibilbide bat sortzea. Eta paisaia ibilbide horretan ondare elementu ezberdinak integratuko dira. Alde batetik edukiko dugu San Telmo gaztelua,
Beste alde batetik edukiko dugu farola edo itsasargia, iger itsasargia, eta natur espazioarekin lotura izango duena. Hor guztian, bereziki elementu bakoitzean eduki beharko dugu proiektu ezberdin bat, baina integratuta egongo dira helburu global horren barruan. Iger itsasargian lantzen ari garena da, partaidetza prozesu bat egin ostean, jakintzarako, espazio guzti horren jakintzarako aktibitateak sortzea. Bai itsasoarekin lotura dutenak, bai itsasargia berarekin lotura dutenak, bai kulturarekin lotura dutenak eta baita ingurumenarekin lotura duten ekimenak burutzea ere. Eta espero dezagun, behin hitzarmena sinatuta, ondorengo hilabeteetan proiektuarekin sakontzen jarraitzea. Bestalde batetik, Alde Zaharrean bertan San Nikolas atea eta Erdi Aroko harresia berreskuratzea. Hemen legealdi planean jasota genuen San Nikolas atea bera balioan jartzea. Eta azterketak egiten aritu ginenean ikusi genuen San Nikolas ateko harriak beraiek jada ez direla harri originalak, baina hor bazegoela nolabait aukera Erdi Aroko harresia San Nikolas ateari itsatsita egotea, eta hor azterketa batzuk egin genituen eta topatu genuen Erdi Aroko harresiaren zati bat badagoela momentu honetan tapatua, baina balian jartzeko moduan. Beraz, proiektu bat landu dugu, non Erdi Aroko harresiaren zati hori berreskuratuko den eta atearen funtzioa ere gizarteratzeko lanak egingo ditugun. Kontratazio egina dago da eta irailak 15ean inguruan, jaiak pasatakoan lanak hasteko konpromisoa dago. Eta nola ez memoria historikoaren lanketari ere garrantzia ematen jarraituko dugu. Hainbat ekitaldi egin dira legealdi honetan zehar, Hondarribiko udalak lankidetza izan du hainbat erakunde ezberdinekin, eta gertuko eta memoria historikoa lantzen jarraitu dugun honetan, azkeneko ekimena Josu Zabalari omenaldia izan da, hil zuteneko 50. urtemuga baitugu aurten. Dokumental baten aurkezpena egin genuen duela aste batzuk, eta hemendik eta jaiak arte beste hainbat ekimen burutuko dira arlo honeri edo garrantzia emanez. Kirolei dagokionean, bi gauzatxo aipatuko ditut. Alde batetik, bagenukan legealdi planean jasota adineko pertsonei zuzendutako gimnasiarako gailuak jartzea. Hau, atera da ere partaidetza aurrekontu parte hartzaileen prozesuan, eta onartutako proiektu bat izan da, jada lanean gaude, bi eremutan ezarriko dira gimnasia gailu horiek, batetik biteri edo hostaldi eremuaren artean, eta bestalde batetik Kasino Zaharreko parke horretan ere jarriko dira gimnasia egiteko zenbait gailu. Eta daukagun erronka interesgarri bat aurtengo urteari begira skateparka berritzea da. Obraren proiektua egintzen, horren proiektua egintzen, eta orain lehiaketara aterako dugu obra bera gauzatzeko erronka. Hau neurri batean izan da orain arteko egindako lanen inguruko berri ematea. Bai gogoratu nahi dut, aurreko saioetan burutu bezala, oraindik aurkezpena ez dut bukatu, baina saio hau jarraitzen ari zaretenak ere galderak egiteko aukera izango duzutela. Galderak egiteko aukera hori YouTube plataformaren bitartez egin dezakezute, eta behin saioa amaitzen dudanean galdera horiei erantzuten saiatuko naiz ahalik eta hoberen eta daukadan informazioarekin, baina ez eduki zalantzarik nahi duzuten guztiok egin beharreko galderak egiteko. Baina bukatu aurretik aurkezpen hau bai nahi nuke aipatu hemendik eta datozen hilabeteetarako, hau da geratzen zaigun urte horretan burutu nahi ditugun proiektuak beraiek ere. Eta horietako batzuk proiektuan daude gaur egun, lanketa burutu beharrekoa, baina bai dira guretzat helburu estrategikoak.
Alde batetik nola ez, kiroldegiko sauna eta spa eremuaren berritzearen obrak hasi nahi ditugu jada. Badakit asko luzatu garela, guk nahi baina gehiago, sute baten ondorioz eremu guztiak kiskalita geratu zen. Hor aseguruek guk nahi baino denbora gehiago tardatu zuten, egin beharreko espedienteak ixten, eta ondoren hasi garenean lanketan nola eraberritzen dugun espazio guzti hori, guk aurreikusia genuen, baina obra askoz ere handiago baten beharra badagola ikusi da. Proiektua egina dagoia da, orain obra esleitu egin beharko dugu lehiaketa publiko bitartez, eta espero dut aurten obra horiekin lanean hastea. Beste alde batetik, hilerria bera ere, hilerrian aktualizazio bat eman behar da, bereziki irisgarritasun ikuspegi batetik hobekuntza nabarmenak behar dituen eremu bat bada, eta hor ere erronka daukagu aurtengo urtean lan horiek hastea. Muliateko zubia izan da guretzat ere burua uste asko ekarri dizkigun elementu bat. Muliatetik Arkoiara bideko hor zubi horretan badakigu oso zahartuta dagoela, birritan saiatu gara lehia publiko bitartez esleitzen obra horren lanak, eta desertu geratu dire prozesu horiek inor aurkeztu ez delako. Aurten bertan, 3. saiakera bat egingo dugu, eta pentsatzen dut, espero dut, aurtengoan 3. honetan obra hori burutu ahal izatea. Landa eremutako auzobideekin ere, konponketa prozesu batean bagaude, aurtengo 350.000 euro inguru aurreikusiak ditugu horretan inbertitzea, eta aurki uda pasatakoan lan horiek burutzen jarriko gara. Bestalde batetik, lehen aipatu ditudan hirigintzako proiektu horietan aipatu ditut bai Santiago kalea, Arrantzale auzoa eta orain Pasaia kalearen urbanizazio lanak burutzen ari diren horretan, hurrengo erronka Arkoia auzora bideratuta dago. Hor proiektua egikaritzen ari gara, aldela datorren urtean obra hori burutu ahal izateko. Eta bestaldetik ere aipatu dut aparkatzeko ditugun arazoen aurrean, lortu dugula udalarena ez da lur sail bat, edo behintzat Eusko Jaurlaritzaren eskuetan dagoen lur sail batean aparkatzeko espazio berri batzuk sortzea. Hori Jostaldi inguruan dagoen lur sail horri dagokiona da, aurki presa bateko etxeak inauguratzen direnean hor 75 bat aparkaleku berri sortuko dira, baina gure asmoa da datorren urtera begira ere Jostaldiko eremu horretan beste aparkaleku bat sortzea, eta horretarako proiektua enkargatuta daukagu eta horretako lanean ari gara. Eta guzti hau nola egiten dugun? Lan asko eginez, lehen aipatu dudan bezala, ikusten dezute gobernu planaren betetze maila handia izaten ari dela, eta horretarako ezinbestean baliabideak jarri ditugu, baliabide pila bat jarri ditugu, lana ere jarri dugu daukagun guztia, eta erakusten ari garena da kudeatzeko gaitasun bat badagoela udaletxe honetan, eta zailtasun guztien aurrean ere kudeatzen jarraitzen dugula ilusioz eta konpromiso osoz. Eta zalantzarik gabe datozen hilabeteetara begirakoan gure nahia eta asmoa bada gobernu planaren osatzen maila oraindik eta handiagoa izatea, aldela ekimen guztiak burututa izatea. Hori baita gure buruari ezarri diogun erronka 4 urteko honetarako. Baina 4 urteko honetan ez da gelditzen gure buruaren erronka, oinarri batzuk ezarri ditugu eta oinarri horiek ere etorkizunera balioa izango dute, izan ere gure konpromisoa baita, ez soilik gaur egungo beharrei erantzutea, baita ere etorkizuneko beharrei erantzuteko beharrezkoak ditugun oinarriak jartzea ere.
Udal gobernura iritsi aurretik gure ibilbideari ekin genion ilusio berarekin jarraitzen dugu. Nekea, ez dut albo batera utziko, nekea ere nabari dugula, zama nabari dugu, baina ilusiorik ez dugu galdu. Ilusio berberarekin jarraitzen dugu lanean. Eta orain gainera, hondarbitar guztien bizitza hobetzeko udalaren kudeaketaren esperientzia badaukagu, bertako biztanle guztien ongizatea bermatuko duten hiri bat eraikitzeko helburuarekin lanean jarraituko dugularik. Eta nire aldetik momentuz honetan utziko dut gure herriarentzat emandako hitza betetzeko lanketa honetan, hau bazen urratsetako bat, gardentasunarena, berri ematearena eta horretan egin dut saiakera. Espero dut ulertuko zenutelakoan eta zuen galderak itxoiten egongo naiz tartetxo bat eta zuen galderei erantzuten jardungo naiz. Ez dakit badagoen jada galderarik edo ez, baina itxoingo dugu tartetxo bat, bale? Momentuz ez dut ikusten galderarik dagoenik, ez dakit jarraitzen ari zaretenen artean animatzea eskertuko nuke galderaren bat egitea, izan ere horrela erantzunak ere dinamikoak izango direla iruditzen baitzait. Beraz, nire aldetik amaitutzat emango nuke aurkezpen hau, 50 minututik gorako aurkezpena izan da, espero dut interesgarria izatea, jarraitu duzutenentzat, hau ere aurkezpen hau gure webgunean zintzilikatuko dugu, aurrera begirakoan ere norbaitek jarraitu nahi badu, jarraitu dezan eta eskerrik asko zuen atentzioagatik guztiei eta beste urte amaierari begira beste aurkezpen hauetako bat egingo dugu, pentsatzen dut legealdiko azkena edo azken bigarrena izango dela, beraz beste batera arte eta esan dudan bezala lehen gure bulegoetako ateak zabalik daude, nahi duztenean etorri eta hitz egiteko prest. Mila esker guztioi.